Elefanteak ez du talde izaerarik, eta edozein pertsona vegetariano edo veganok aldarrikatu ditzake ekintzak frontearen izenean, ideia zehatz batzuk betetzen baditu. Gizakiz bertzeko animalien zapalkuntzan parte hartzen dutenei kalte ekonomikoak eragitea. Aztegi, laborategi eta gixakoetan itxita dauden animaliak askatzea, eta sufrimendurik gabe bizitzeko aukera emanen dieten lekuetara eramatea. Animaliak zapaltzen dituzten tokietan gertatzen denaren berri zabaltzea. Eta hori guztia, ezein animaliari kalterik eragin gabe egitea. But however justified the government's position seems to be, is the dissatisfaction among the uncompromised... Hortaz, 1970-ko hamarkadaren erdian sortu eta gero, 1980-tik aurrera Animalien Askapenerako Fronteak Erresuma Batuko mugak gainditu zituen. Eta frontearen izenean jarduten zuten ekintzaileak agertu ziren Ameriketako Estatu Batuetan, Australian, bai eta Europako hainbat herritan ere. Hasieratik hainbat auzik eragin zuten eztabaida mugimenduaren barruan. Batetik, gizakiz bertzeko animaliak askatzeko ekintzek legearen kontua jarri zuten mai gainean. Batzuek ez baitzuten ontzat jo legez kontra aritzea. It's like they were in the middle of a poisoning experiment, and that's borne out by the fact. What you did was burglary. Do you think that breaking the law can in any way strengthen your cause? Well, we're not so interested whether it's legal or illegal. What's important is whether it's right or wrong.